Bizi filosofia oso bat dago eslopuden atzean. Identitatea, kultura, tradizioa, elikadura ditu ardatz. Polikilatea baino asko zurrunago doa. Sukaldaritza ez delako sukaldean hasten. Ekoizlea produktu areiten ari den momentutik bertatik hasten da. Produktu onak, garbiak eta bidezkoak aldarrikatzen ditu eslopud mugimenduak. Hau da, kalitate honekoak, transgenikorik gabeak, eta ekoizleari ordainetan preso duena emango diotenak. Bertako arrazak eta likagai barietatea bultzatzen ditu, eta ekoizpen ez estentzioa. Globalizazioaren aurrean, toki-tokikoa. Homogenizazioaren aurrean, biodibertsitatea. Filosofian enpean eta kalean, munduan egiten den lehiaketa bakarra izango da hause. Ez da gorrelakorik beste inun. Arraina kalean eta lagunetan zehar sukaldatzen den beste lekurik ez dago. Beraz, hause, Bilbon dugun eredua Euskal Herritik eta Estatutik aratago ezagutarazteko aukera paregabea izango da. Gure asmoa zera da. Bilbo ezagutzera datozen pertsonekin aldez aurretik kontaktatzea gastronomikoan parte hartu dezaten. Urtero bertan parte hartzen duten talde batzuetan txertatuz, eta horrela kanpotik datozen eta azte nagusian urtero daudenen arteko ezagutza, eta gure sukaldaritza eta gure kultura ezagutzeko aukera izan da. Taldeanek lotzea, Bilboko aterpe eta hotel batzuen bitartez egingo dugu. Gutun bat zuzendu diogu, gaur aurkezten dugun ideia azalduz. Eta une honetan, jada hemen dauden aterpe eta hotelen elkarlanarekin kontatzen dugu. Bilbao aterpetzea hostel suspergintza kudeatuta, Ganbara hostel eta Bilbao Good hostel lantegi batua kudeatuta, eta aldi berean esan dugun bezala, Guggenheim aurrean dugun domine hotela. Esparru hauekin, Bilboko konpartzatatik elkarlan bide bat bati ekiteko asmoa dugu. Une honetan Arrain Fish Festivalen bitartez hasiko dena. Urrats berri honekin urteroko gastronomikoaren planarekin aurrera jarraituen dugula ere bai. Arrautza pila eta bustana barne. Gainera, aurten umeentzako aukerak zabalduko ditugu. Astelenetik, aste azken eta ostiralera zabaldu umeentzako tailerrak. Eta jasko sariei, sari berezi bat gehituko zaie Arrain Fish Festivali zuzenduta. Noski, aurten ere, umentzako arrantza eskola ere izango dugu. Arrain festivala oin artean eiki zen da, baina emungur zintzeko importantzi gehien monon eri lehiaketari. Da, hor barren ja eskola bizartu duz umentzako. Bata da marmitakoa, ingu, atunegaz, galuziagaz, da beste bat kokotxak pilpilean. Urdun oso berezia da hori umentzako, segure du, ja, egon daitela atzetik. Da, gero, astelenian osta bere egiten du beste presentazio bat, umentzako. Elauek egiten kalean dantzan. Osea, etor dana gure duen, osea, leku, ba, iruren umentzako kalkuleta produktua. Zer gure duen egaz, ja, datorn urtien beste goza batean. Osea, onde garren zindu esan, baina pentsata dau, ja. Zine pentsata urtengoa izango dela berezize, jentia etorko da ikusten, da ikusiko da, zer dauen. Osea, hori da giroa, dana zindu esan, eh?